Jari, Salsamendi jauna egunon. Baita zuire. Zuek nola egingo duzu modu seguruan arrano hemendik aurrera, horren inguruko kezkari baukazue? Noski baietz. Hemen gauza da gaur egun modu segurua zerri deitzen zaion. Zero arrisku eta zitzeiten ari balimagea, ez arraunen eta ez da zuen Platon ere hori ez da existitzen. Aldez aurretik ez dekit gaizki ulertu dudan, baina sarreran uste emakume eta gizonezkoen arteko zerbait esan dezu dute hor, ez dekit gaizki ulertu duten, berriz diot, baina arraun kontu hontan denok batera aztekotan geha, hemen ez dago diferentziari gizonezko eta emakumezkoen artean, ez aurretikako egindako lanetan, ez eta udararako planteatzen ari garan kompetiziorako ere, eta segurtasunari dagokionez, noski, Oentxe ipatu duzute, txalupa barruan 12 metroko untzi baten, 14 emakume edo gizon sartzeko asmotan geha, edo sartu bera dagoeneko. Maskarillakin ezin dugu arraunen egin, hori ere egila da. Baina badaude beste kondizionante batzuk, neurtu behar direnak baitere, eta, ez nahi zoen enrollatuko, baina bai esango dizutela, ez nik esan da, baizik eta OMS edo, munduko osasun organismo honek esan da, badago ranking bat, kirolei dagokionez, arrisku gradua ari dagokionez, eta arrauna oso beran dago, Guk arazoa daukagu esan dezutena, jende asko toki gutxin, baina beste parametro asko behiratu berdia baita ere. Guk ez dugu aurkariakin kontakturik, ez dugu afizior. Bai, barkatu? Ez, entzuten ari ginen, zuzenketan nik egin behar nuela, nik esan dudalako modu berean ez zirela emakumeak hasiko lehia, baina baldin badiozu baiez, nik hori gaizki ulertutako zerbait zela, eta hori argitzea nahi nuen. Baina interesgarria esaten zenuen... Toki berean eta egun berean. Bai, kontaktu aldetik, ez dela hain arriskutsua, aurkariekin kontakturik ez duen neurren arraunak ere ez dela hain arriskutsua, edo kontrolagarriago dela, ulertu nahi nuke ez, arrauna bera, kirol moduan. Bai, gu kontrolatu behar deguna da, azken finean, talde bakoitzeko barruko giroa, ez da? Txalupa barruan, bai, gertutasuna dago, baina baita ere, esan dugu bezala, kanpoan egiten den ariketa bada, martxan gauden bitartean, gure arnaza atzean geratzen da, ez gu atzeak aguaz, bai? Guk arnaza usten dugu, eta txalupa handik segundu batera, 12 metro aurreago dago, ez da? Gauza asko daude, gure arnazkera unidirekzionala da, baborrak baborrera, estriborrak estriborrera, badakit gauz horiek ez diala eguneko egunen zehatzak eta zuzenak, oantxe esan ditutenak, baina, esan dizuten bezala parametro asko daude ez nik neurtzen ditudanak, baizik eta jakintxuak neurtzen dituztenak, eta gu arrisku bajuko kirola garela hori idatzita dago. PCR testak ere ingo dizkizuete zuei, Salsamendi jauna, positibo ere bat gertatuko balitz, orduan ze gertatuko litzateko, horren aurrean ze protokolo dago ezarria zuenean? Protokoloa idatzita dago, noski positibo bat balin badago, beste esparro guztitan gertatzen den bezala, positibo hori aislatu emerko litzateke eta bere neurriak hartu beharko. Gero, elkarte bakoitzak bere esku dauka ze segimentu mota egin, ezta? Noski gure idea bintza da positibo bat dagoen bakoitzean baldin badago, inguruan egon garen guztiok frogak egitea. Hasi aurretik egin ditugun bezala eta udaran zehar egin beharko ditugun bezala, naiz eta positiborik ez eduki, baina horretaz gain ikuste dut badaudela beste ariketa batzuk egin daitezkenak segurtasuna aliketan neurria handienen bermatzeko, eta hori badibidez eguneroko segimento bat. Guk badaukagu internet bidez link bat osatuta test txiki bada, medikoak bidaltzen diguna egunero, hori bete gabe ezin da internatzea etorri, hori bete behar dugu, noski arraun elkartean neurri asko hartzen ditugu, segurtasun hori bermatzeko. Instalakuntzan untzia bakarrik erabiltzen dugu, ez dugu ez aldagelik, ez bilera gelarik, ez valorazio gelarik, ez dugu beste zer erabiltzen. Neurri asko daude, tesan aurretik, eta tesak baino nere ustetan, nere ustea palean, eraginkorrago izan daitezkenak. Piskat obsesionatuta gaude tesakin, baina nik uste paraleloki beste gauza asko inberra daudela, eta, ni entrenatzailea naiz, ez naiz arrolaria momentu honetan, baino jakin badakit zer da arraunen egitea, eta esango dizuetan bakarra da, talde bakoitzeko entrenatzaile, mediku eta zuzendaritzak baino inork ez dula pentsatuko gehiago arrolarian osasunean, eta gero azkenean arrolari bera da, erabakiko duena, honetan jardun edo ez jardun. Gu desiatzen gaude, bai guregan izango duen eraginagatik eta baita gizartarekiko nik uste dut positibismo eta kolore pixka bat ematea udara hontan badenentzako ona izango dela, eta argi eduki, aukera hori baldin badaukagu udara honetan,
presio altu eta handi bat ordaindu ondoren izan dela, eta presioa diot, gizarte osoak ordaindu behar izan duen, era guztitako kondizionantek beti behar izan ditugulako. Hau ez da opari bat izango, eta hau ez da frivolidade bat, guk udaran egingo duguna, ez da gutxi jore. Eta guk ere ikusi nahi dugu arrauna. Baino Zalantzarik ez, eta kirol profesionala den neurrian, pentsatzekoa eta konfiantza osoz esan genezak gainera ondo zaindua eta ondo neurtua egongo dela, ez? Arauak ere zorrotzak direlako eta arraun talde guzti bete beharko dituztelako. Salmendi jauna, azken orduko bat ere badako kontatzeko beraz, interesgarria benetan, zurekin egindako solosaldia, baina mentxe utzi beharko dugu. Estimatua dago beste bat arte, eta zorte hon, demoraldian. Bai, eskerrik asko. Gerarte, bai.